SSL ziurtagiri batek nabigatzailearen eta zerbitzariaren arteko datu transferentzia enkriptatu eta seguru bat eskaintzen du. Modu asko daude SSL ziurtagiri bat instalatzeko. Halere, dinahostineko panelean bazaude, hoberena handik egitea izango duzu. Izan ere, oso lan erraza izango da. Behin dinahostinen logeatu zaretela, SSL-a instalatu nahi baduzue, joan hosting atalera. Ikusiko duzue ziurtagiria dioen eremua ez dagoela aktibatua. Baina hau beste modu batean ere ikus dezakegu. Web orrira bagoaz, ikusiko dugu nabigatzaileak abisua ematen duela. Leku ez seguru bezala izendatuz. Zer esan nahi du honek? Saiatu HTTPS bidez sartzen. Seguru mezu hau behin baino gehiagotan ikusi duzuela. Hau ez da bat ere gomendagarria. Gehien bat, aurrerago bilatzaileak gure gunea kontuan hartzea nahi badugu. Irtenbidea ezin errazagoa da. Ziurtagiria eremuaren ondoan dagoen instalatu botoia sakatu. Agirien zerrendan aukeratu Let's Encrypt. Doakoa da eta guztiz baliagarria. Onartu eta ikusiko duzuenez eskaera onartu egin dela esaten digu. Batzuetan itxaron behar dugu, orria ere freska dezakegu. Nola jakin SSL-a zuzen instalatu dugula? Alde batetik, ziurtagiria aktibatu bezala agertuko zaigu gure panelean. Gainera, lehen bezala HTTPS bidez sartzen saiatzen bagara, arazo gabe egingo dugu. Gure webgunea nabigatzaileek seguro bezala izendatu baitute. Eta listo, horren erraz, SSL ziurtagiria instalatu dugu.